Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, unat magazinera gaur martxoaren 2. eguna dugu, hortzeguna eta gaurkoan elkarrizketa batekin gatoz eta baita ere parlamentuan ibili gara zenbait kontuz galdetzen legebiltzarkidei. Elkarrizketari dagokionez hemen Berriozargo agenda kulturalaz arituko gara solasean Fermin Irigoyen kulturteknikariarekin, baina baita ere Amaia Zalba berdintasun arloko teknikariarekin izan ere dakizuenez martxoaren 8an emakumeen nazioarteko eguna dugu eta horren harira hainbertze udaletan egitarau oparo bat prestatu dute eta hemen Berriozarren baita ere. Haiek kontatuko digute zer dagoen. Erraten genuen baita ere parlamentuan ibili garela, kasu honetan Geroa Bai eta EH Bilduko parlamentariek erantzun diote gure galderei eta Volkswagenen egon den inbertsio handi horren inguruan galdetu diegu jakinen duzuenez. Volkswagenek errandu 1.000 milioi inguruko inbertsio bat egingo duela Volkswagen Landabenen eta guk jakin nahi dugu horren inguruan ze iritzi duten izan ere gaia, eztabaidagarria izan daiteke kotxe elektrikoa baita hor sustatu nahi dena eta zer mundutaraino hori da beharrezkoa 2023 honetan. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1756an, Jose Apeztegia hil zen Erratzun garai hartako gizonik garaiena omen zena. 1881an Espainian sufragio unibertsalez egingo ziren lehen hauteskundeak izan ziren. 1917an Nikolas Bigarrena Errusiako tsarrak abdikatu egin zuen eta errepublika hasi zen. Eta 1989an Europar Batasuneko 12 naziok 20. mendeko klorofluorokarburo CFC-ak ekoizpena bertan bera geratuko zela adostu zuten. Gaurko lerroburu nagusiak. Euskal Herriko mugimendu feministak datorren martxoaren 8an izanen diren mobilizazioak aurkeztu ditu Iruñan. Nafarroko Berdintasunerako Institutuak aisialdiko eremuetan gerta litezkeen sexu eraso kasuetarako protokolo bat sortzea bultzatu du foru komunitate osoan ezartzeko. Nafarroko gobernuak udal eta kontzejoei 8 milioi euro ematea proposatu du iaz izandako energia gastuaren igoerari aurre egin ahal izateko. Gobernuak Nafarroko 3. ekintzailetza plana onartu du 2024an jarduera ekintzailearen tasa 5,6ra iristeko. Nafarroko gobernuak aurten 2.200 bizikleta konpontzea aurreikusten du horien erabilera sustatzeko diru laguntzen 4. deialdiarekin. Osasun publikoak polen mailei buruzko asteko aurreikuspenen kanpaina abian jarri du. Herritarren segurtasunaren inguruan duten pertzepzioari buruzko inkesta telefoniko bat egingo du Iruñeko udalak datorren astean. Ostiral honetan martxoaren 3an, Gazteen etxean Rubiken Kuba 7. Open Iruña txapelketako prefakzio gisa asteko tailerra egingo da. Antton Telleriak nekatutak bere bakarrizketarekin emanen dio hasiera ostiralean Nafarroko Antzerki Eskolan irriziklo euskarazko umore zikloaren beste edizio bati. Goxuan, salsaren musika multikulturalak San Ferminetako eskalerikaren 3. mailaren erritmoa markatuko du ostiral honetan. Apirilaren 16an igandea egingo den berako mendi maratoi erdian izen emateko epea martxoaren 6 astelenean 3 aurrera irekiko da. Agenda kulturala, baitere. Hortzegunean LGTBIQ+ kolektiboaren eta osasun mentalaren arteko heldulekuak izendutako hitzaldia egonen da. Cibibox Kondestablen izanen da 6etan Maier Irigoyen Ulaia, psikoterapeuta gestalt humanista, ekintzaile transfeminista eta zauriak dokumentalaren zuzendakidearekin eskutik. Eta bertsoaroaren barne bertso afari sentsoriala geltokin atxaldeko 8etan. Bertan izanen diren bertsolariak hauek dira. Alaz Neuntxalo, Nerea Ibarzabal eta Sustrai Kolina. Gai jartzailea berriz Ander Aranburu izanen da, sarrerak 21 euro geltokin eskuragarri.
Eta Kabiak ipuin kontaketa eta Kamixibai, Arrosadiako liburutegi publikoan, bortz eta erdietan. Hortziralean, Irri ziklo 2023 umore zikloari hasiera emateko Antxon Telleriaren Nekatutak bakarrizketa martxoaren 3an atxaldeko 7etan Nafarroko Antzerki Eskolan. Eta larun batean sormen lantegiak familiartean harrizko kaktusak eginen dituzte Iturramako Zibiboxean ameketatik ordu batara. Baitere, zerbait egin nahi dugu baina ez dakigu zer zikloaren barruan nartzisista narkotikoak Ana Sauesen eskutik. 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzat zuzenduta goizeko 10etan plazaran. Eta non dago eguzkilorea, zinema eta astronomia uztartzen dituen emanaldia eskainiko dute Iruñeako planetarioan arratsaldeko 8etan. Gaurkotasunari gainbegiratua baitere egunkarien azalen bitartez. Diario de Notiziasen kasuan argazki handi batean, Abde Ezalzoulik bere gol erabakigarria ospatzen du. Lerroburuan Osasunak abantaila hartu du. Abdek oso partida parekatua desorekatu zuen Atletiken aurka. Gorritxoek garaipena eskuratu dute bat eta huts neurketa sendo eta abagune askorik gabekoan. Sadar berriak inoizko sarrerarik onena lortu du 23.000 zalerekin. Itzulerako partida apirilaren 4an jokatuko da Bilbon. Berri gehiagotan 1000 pertsonak eskatzen dute egunero, 200 euroko laguntza errenta, txikienetarako. Online eta mugikorraren bidez kargatu ahalko da 1000 besako txartela, eta azkenik UPN-en espartzarekin lehiatu diren guztiak, PPn daude orain, hori errandute Diario de Notiziasen. Diario de Navarran baita ere Osasuna, argazki handi batean Osasunako jokalariak besarkatuak Abderen golaren ostean. Izenburuan Osasuna finalera hurbiltzen da. Abderen gol batek gorritxoak aurretik jartzen ditu Bilbon jokatuko den kopako itzuleraren aurretik. Berri gehiagotan, gutxienez, 53 hildako trenen arteko talka batean Grezian, paziente kronikoek itxaron zerrenda jasangaitza salatu dute, eta oinezkoek hotel eta albergetan izandako erasoak salatu dituzte. Gara egunkarian, argazkian baitere Osasuna, Atletiken aurkako partidan. Izenburuan, Osasunak irabazi du Atletiken aurkako lehen borroka bat eta huts. Bertze lerroburu nagusian, bigarren preso bat hil zen Euskal kartzela batean 24 orduko epean. Lakuako Justizia Sailburuak atzo jakinarazi zuen bigarren preso bat hil dela, oraingoan Martutenen. Inigo Urkulluren gobernuak espetxeen eskumena hartu zuenetik, 3. heriotza izan da. Berri gehiagotan oposizioa ate birakarien inguruko argibide eske, karrera profesionala gertuago Nafarroan eta feminismoak zainketak irauli nahi ditu 8M batera deitzen du. Eta berri egunkarian, Gipuzkoan 34 langile publikori euskara eskatzea baliogabetu du justiziak. Bertze behin EAEko auzitegi nagusiak eman du halako epai bat, zaintzaile postu batzuetan euskara eskatzeak oinarrizko eskubideak urratzen dituela erabakita. Foru Aldundiak helegitea jarriko du. Argazkian, Abde partidako gol bakarra ospatzen atzo Sadarren, Osasunak lehen kolpea bat eta huts irabazi zuen. Iruindarrek aurrea hartu diote Atletiki kopako finalerdietan. Apirilaren 4ean erabakiko da kanporaketa Bilbon. Eta berri gehiagotan, Iker Irribarriaren hitzak, ederra da kirola aho zapore onarekin uztea, eta azkeneko berrian, preso bat hilda aurkitu dute Martuteneko espetxeko erizaindegian. Euskal Herria irratian, berri nagusian, Sevilla urrats bat hurbilago. Abderen gol ikusgarri bati esker Osasunak bat eta huts irabazi du Atletiken aurka kopako finalerdietako joaneko partiduan, eta hurbilago dauka Sevillako final handia. Alboko berrian, zaintza duina aldarrikatuko du mugimendu feministak 8Mean, eta azkenik, Jorge Txokarro torturaren sareko kidearen hitzak. Tortura kasuak gizarteratzen hasteko unea iritsi da. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hortzeguna hodeiak gailenduko dira eta euri apur bat eginen du. Euria bereziki Kantauri isurialdean eginen du, zenbait eta hegoalderago orduan eta zailagoa izango da euria egitea. Elurkota igotzen joanen da, goizean goiz baliteke 800 metrotik gora elurra egitea, baina arratsaldean 700-800 metrotik gora igoko da.
Haizeak mendebal edo ipar mendebaldetik joko du eta temperatura maksimoek bertze koska bat eginen dute gora. Hortziralean ez da aldaketa handirik espero. Bertze egun batez hodeiak ostartei gailenduko zaizki eta noizbehinka euri apur bat eginen du ipar isurialdean bereziki. Elur maila 700.000 metro inguruan egonen da eta haizeak ipar mendebaldetik joko du. Temperatura maksimoek ez dute ia gora beherarik izango eta izotza mendi inguruetan soilik egonen da. Gaurkoan noizbehinka egiten dugun moduan, Berriozarreko kultur programazioaz arituko gara solasean eta horretarako hemen behin baino gehiagotan egoten den Fermin Irigoienekin egonen gara, Berriozarreko kultur teknikariarekin, beraz, arratsaldeon Fermin. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Baina Fermin hemen izateaz gain, Amaia Zalba, Berriozarko berdintasun arloko teknikaria ere gurean dugu, izan ere, badakigu data berezia dela martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna hor dugulako eta horren aritik ere programazio mardul bat prestatu dutelako hemen. Orokorrean, Nafarroan berdintasun teknikaria duten udalek kanpaina bat abiatu dute, anitza gara orain askeak lelopean, eta beraz, Amaia kontatuko digu horretaz gehiago, beraz, arratsaldeon Amaia. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Zuei ere. Lehenik eta behin konta iguzu pixkat honetaz, Amaia, zer da, ez dakit, kanpaina hau, zer da abiarazi duzuena, zein da pixket, egiten duzuen irakurketa? Bai, berdintasun teknikarion saretik egiten dugu urtero kanpaina amankomun bat, martxoan 8 inguruan zehazki berdintasun teknikaria duten udalek parte hartzen dugu, eta egiten dugu amankomunean irudi bat prestatu, lelo bat eta adierazpen instituzional bat. Irudia aurten da hau. Aski ederra, por cierto, iruditu zaiz. Aski ederra. Oso ederra da, bai, oso ederra. Eta leloa zuk aipatu duzuna, anitzak gara, orain askeak. Honen inguruan, igual hemen daude parte hartzen duten udal guztiak, ez? Udal bakoitzak ondoren antolatzen dugu gure esparrutik, herrian bertan edo zonaldean egingo ditugun ekimenak. Baina denok dugu bateratuta irudia, leloa eta adierazpen instituzionala. Kasu honetan Berriozarren egin dugun egitaragua hau da, eta orain kontatuko dut. Amaia galdetuko dizut, hori, anitzak gara orain askeak, pixkat ez dakit azaltzen diguzun zergatik erabaki duzuen kasu honetan lelo hau erabiltzea. Adierazpen instituzionalean kontatzen da pixka bat zein den gakoa dela, emakumeok jasaten dugula presio sozial bat gure edertasun modelo, eredu femeninoak zeintzuk izan behar diren eta horren arira anitzak garela eta edozein gorputz, edozein modutan garela emakume eta horren aldarrikapena da pixka bat hortik lotuta eta aldi berean aldarrikatzea zapaltzen gaituzten eredu normatibo horiei aurre egitea, ez? Eta kanpaina dijo aldi berean, gero herri bakoitzan egiten dira ekimenak horrekin lotuta, horri indarra ematen. Osea, lelo horri edo gai horri, urtero hartzen dugu gai ezberdina, aurten hau izan da, aniztasuna eta orokorrean gizartean bizi dugun egoeragatik ere, hortik tiraka, ez? Edertasun kanonak, alako aferak, hain zuzen ere kartelean agertzen den, ez? Elementu edo irudia hori bera da. Bai. Eta adierazpen instituzionalean ere pentsatzen dut olako kontua. Hemen Berriozarren osoko bilkuran onartu zen otsailaren 22an, beste udaletan izango da antzeko. Eta, egiten dena da osoko bilkuran irakurri eta hor gelditzen da, ez? Baina bai dela mezu bat, guk publikatzen dugu gero, herritarrei zabaltzen diogu, baina gehiago zentratzen gara ekimenetan. Eta mezua hortik bidaltzen dugu edo behintzat saiatzen gara, ez? Adierazpen instituzionala da testo bat horri batekoa, horri irakurtzen dutena, baina gero gakoa da gai hori lantzea ekimenen bitartez. Amaia, pentsatzen duzu mugimendu feministatik etorriko zarela, okertzen naizen, zure ustez ze balio du maila instituzionalean ere bai olako kanpainak abiatzea eta ez bakarrik herri mugimenduek? Eske instituzioek behar dute ere konpromezua hartu, herriarekiko duten konpromezua eta benetan, badituzte aukerak ere gauzak eraldatzeko, ez?
herri mugimenduak egin behar du bere lana, baina nik uste instituzioek ere egin behar dutela berea, edo egin behar dugula instituziotik ere lan hori, errekursoak eta tresnak bestelakoak direlako, baina bakoitza bere mailan. Eta nik uste adibidez, martxoak 8 dela egun bat instituzionalki egiten aldi dugula egitarau bat antolatu edo kanpaina bat, baina benetan mugimendua etorri behar duela edo jende aktibatu behar dela herritik. Ezberdina da, eta horrela planteatzen dugu baita berdintasun teknikarion sarean, azaroak 25, konpromisoa ezberdina delako, indarkeriaren kontrakoa da eta martxoak 8. Nik uste martxoak 8 da herri mugimendutik edo mugimendu feministatik landu behar den zerbait. Baina instituziotik, kulturaren bitartez edo jarduera ezberdinen bitartez gai hau plazaratu. Baina nik uste gelditu behar garela. Bisibilitatea eman, bultzada bat beraz. Bueno, eta horretarako hain zuzen ere, prestatu duzu egitarau aski interesgarri bat. Aipatzen genuen moduan, udal bakoitzean pentsatzen dut egitarau ezberdina planteatu duzuela. Berriozarren, zer antolatu duzu, Amaia, konta iguzu? Bueno, lehenengo ekimena dugu bihar, eta da dokumental bat ekartzen dugu, deitzen da Patriarkado organismo nocibo. Goizean egingo dugu saio bat DBH-ko 4. mailakoekin, entzun aretoan, eta arratsaldean saio irekia edozeinentzat. Izango da auditorian arratsaldeko 7 eta sarrera erosi behar da eta 3 eurotan da. Dokumental hau egin dut Teresa Soler, zuzendaria, berak egin du, eta bera dator aurkeztera. Osea, egingo dugu dokumentala jarri eta ondoren solasaldia berarekin. Dokumental, honen gaia, izenburuak dioen bezala, Patriarkado organismo nocibo da, ez? Baina pixka bat lantzen duena da, hori indarkeria matxista, pornografia eta gizarte mailan genero rolak, nola ezten garen ja txiki-txikitatik sexu hezkuntza bat dugu oinarritik, ez? Eta guzti horrek nola eragiten gaituen eta nola izenburuak dioen bezala nocibo edo kaltegarria da guretzat, batez ere emakumeontzat, gizonentzat ere, baina pixka bat lantzen du hori eta da elkarrizketen bitartez egiten du pixka bat rekorrido bat oinarritik bezala gaur arte eta zer eragin duen gure bizitzatan. Patriarkatoa nolabait ere bisibilizatzea, ez, azaleratza pentsatzen dut, zeren, ez, horbera aipatzen da, justo egitura sozial horren indarra nolabait ere da, erabat normalizatua dela, ez, eta normalizatzen duzun momentuan, hegemonikoa erraten dena, orduan, ez gara sikiera konturatzen ari garela, ez, zapalkuntza bat erreproduzitzen, baizik eta ematen du, ez, zerbait naturala gauzak horrela dira. Onartutzat dugu, bai emakumezkoek, bai gizonezkoek, eta kaltegarria gizarte osoarentzat. Eta hortxen, ez, beti garrantzi hori egiteko pauso bat atzera eta begiratu kontuz. Hemen badago zerbait, ez, eraikia dena edo ez duena zertan horrela izan. Bueno, beraz, bihar dokumental hori. Bihar, arratsaldeko 7 irekia, goizeko saioa itxia izango da. Gauza gehiago, Amaia. Bai, martxoaren 12an antzerki bat dugu. Izenburua, Esto llaman amor, fuego. Konpainia da Ropa Tendida eta antzeslan honek lantzen duena da Lope de Vegaren Las bizarrias de Belisa obrako estenak hartzen ditu eta nolabait gaurkotasunean maitasun romantikoa nola bizi dugun edo obra horretan nola ikusten den pixka bat taula gainean azalduko dute eta horren inguruan maitasuna romantikoa eta horrek ere emakumezkoei nola eragiten eta eragin izan digun, ez? Gure bizitzatan. Hori izango da martxoaren 12an, arratsaldeko 7an, entzun aretoan. Eta sarrera ere, 5 euro. Aurretik hartzeko aukera dago udaleko web orriaren bitartez. Sarrerak. Hortxen antzerki hori, eta azkeneko gauzatxo bat ere udaletik antolatu duzu? Erakusketa, argazki erakusketa bat, martxoaren 22tik apirilaren 5era, izenburua da luminiszenteak. Da proiektu bat, Igone Marizkurrena, kazetariarena, eta Irantzu Pastor argazkilariarena. Eta hau da, 2018 eta 21 bitartean, beraiek egin zuten Palestina, India, Lakota Nazioan eta Euskal Herrian material grafikoak bildu, elkarrizketen bitartez emakumeekin, 73 emakumeen testigantzak daude, argazkiak eta testigantzak, sortu zuten liburu bat,
eta argazki erakusketa bat. Eta bueno, proiektua da emakumeen indarkeriak azalarazten ditu, ez, 4 herrialde hauetan. Konparatzen ditu eta beraiek esaldi batekin laburtzen dute eta diote, iluntasunean argia igortzeko gai diren izakiak dira luministenteak, emakume hauek. Nolabait adierazteko indarkeria ezberdinak jasatzen dituzten emakumezkoak herri ezberdinetan hor daudela beraien testigantzen bitartez beraien historiak, ez? Argazki erakusketa. Argazki erakusketa. Badute liburua ere eta egongo da ikusgai hor, egun horietan, baino bai da argazkiak eta testua ere bada, baino dira panela handiak argazkiekin bai. Beraz, esposizio interesgarri hori ere ikusteko, pixet nazioarteko begirada horrekin edo kultura ezberdinetakoa, ezta? Eta, bueno, ez dugu aipatu, martxoaren 8 ere hor dagoela, Amaia. Bai, martxoaren 8an udaletik ez dugu ekimenak antolatu eta, bueno, herri mailan bai egingo da, eta nahi nuen bide batez elkarrizketa honetan komentatu. Talde feministak elkarretaratzea deitu du 11:30 Euskal Herria plazan, eta bertan egingo dute ekimen txiki bat, xume bat, abeslari batekin eta zer gehiago jarriko dute, 11:30. Eta gero, arratsaldeko 5:30 Gaztegunean deitu dute kafe tertulia bat. Berai nahi dute elkartu, pixka kafe bat hartu, hainbat gaietaz solastu, eta ondoren, 7:00 Euskal Herria plazatik deitu dute zutabe bat Iruñeko manifestaziora igotzeko. Iruñean manifestazioa da arratsaldeko 8:00, Iruña Herriko Mugimendu Feministak antolatuta Antoñutitik aterako da. Hori 8:00. Mugimendu feministak hori antolatua du. Berriozarkoa eta Iruña Herri mailan manifestazioa arratsaldeko 8:00. Bai. Zamaiak erraten zuen bezala, martxoaren 8 horretan mugimendu feministaren esku deialdiak eta ekimenak. Eta horretaz gain, Amaia, liburutegian ere zerbait badago antolatua. Liburutegian, gure kartelean ere hartuko dute pixka begiratzeko, liburutegiak aurten, urtero antolatzen dituzte gauzak bai martxoaren 8 inguruan, bai azaroaren 25 inguruan ere, eta nahi izaten dugu gure kartelarekin batera beraien ekimenak zabaltzea. Aurten egingo dute martxoaren 8tik 24 erakusketa bat, emakume zientzilariak dauka izenburu bezala. Eta ekimen hau egin dute Berriozarko merkatarien elkartearekin lankidetzan. Eta izango ditu hainbat kokaleku. Ez da bakarrik liburutegian egongo baizik eta beste hainbat tokitan, baina nik momentu honetan ez dute horren informaziorik. Gero, martxoaren 8tik 31ra zientzia arloko emakumei buruzko liburuak eta filmak dituen interesguneak urtero liburutegiak hartzen du gai bat eta horren inguruan dituzten materialak, bai liburuak, bai dokumentalak edo pelikulak jartzen dituzte olako stand batean eta hor dute ikusgai, kasu honetan 3 astez, ez? Ia martxo osoa, 8tik 31ra. Martxoaren 10ean ipuin kontalari bat antolatu dute, emakumeak zientzian, eta Bentura Ruiz dator, 6 urtetik aurrera izango da, gaztelaniaz eta arratsaldeko 6etan. Gonbidapenak hartu behar dira. Baina, guztia ere agendan dator publikatua. Eta gero, bukatzeko, martxoaren 17ean, zientzia tailerra. Dindaia Fundazioarekin 6 urtetik aurrera eta hau euskeraz izango da. Arratsaldeko 5:30. Baita edukiera mugatua da eta gonbidapenak ere hartu behar dira aurretik liburutegian. Beraz, liburutegian, ezagutzatik pixket gertuago dagoen egitarau bat, emakumeak eta ezagutza, historikoki, hain zuzen ere alboratuak egon direlako hortik nahiz eta lan egin duten, baina beti bezala hor invisibilizatuak, kasu honetan, hori ere bai argitara ateratzea, azaleratzea, emakumeek baduten papera baita ere ezagutzaren arloan. Beraz, egitarau mardula, martxoa honetan, feminismoaren inguruan, emakumeen inguruan, aipatutako ekimen horiek udalak antolatuak, martxoaren 8 mugimendu feministak deialdi zabal horiekin eta liburutegian baita ere. Beraz, kontuan dana bat, martxoa emakumeen hilabete izateko, beti bezala, espero dugu ez izatea egun bat, ez izatea sikiera hilabete bat, baizik eta urte guztia, eta erraten den bezala, egun hori ospatu beharrez izatea izango litzateke desiragarriena, ezta. Fermin, martxoan horretaz gain, aski gauza bat direla, Berriozarren kontu gehiago kulturarekin zerikusia dutenak. Konta iguzu, zer da pixket antolatu duzuena? Bai,
gure agendatxoan, eta esan behar da baita ere, azala aldetik martxoaren 8an hartzen duela hor garrantzi gehien, egitarau oparo honekin, baina honetaz aparte ere, baditugu bestelako kultur jarduerak. Lehendabizikoa da martxan duguna, bada erakusketa bat. Maite Ramos, herriko artistak, akuarelak jarriak ditu kulturgunean, eta hor irudi surrealistak lantzen ditu. Erakusketaren izena Harrien Ametsa da. Orduan hemendik aurrera ikusgai, martxoaren 10 arte. Hortaz, hasteko. Asteburu honetan bertan, baditugu beste pare bat jarduera. Lehendabizikoa 4an, larun batean, eta aurrei edo hobesan da nerabei zuzendua. Bada bai obu izeneko zirko antzerkia, batez ere bi trapezistak egiten dutena, baina zirko arte edo jardueren bitartez adierazten diguten egoera bada batez ere bakardadea. Konfinamendu garaian sortutako lana da, eta batez ere nerabean, baina baita ere gazte eta helduendako begira, bakardadea nola bizi izaten den, eta islatzen dute zirkoen bitartez. Zuzen ere, gaur haitzen nuen, nola baita ere nerabeen osasun mentalak okerrera egin zuela pandemia ezkeroztik, pentsatu dolako gauzak beraz beharrezkoak ukitzea. Hortik abiatzen da asmoa, eta hau arratsaldeko 7etan izango da, entzunaretoan eta sarrerak 3 eurotan salgai. Igandean bertan izango dugu dokumentala, karpeta urdinak izenekoa, eta torturaren gaia jorratzen duena. Hor egilea, gurekin izango duguna igandean, Ander Iriartek, testigantza ezberdinen bitartez eta elkarrizketen bitartez egindako filmea da. Leku askotan aurkeztua, eta gurean izango da igandean, esan bezala, arratsaldeko 7etan, eta sarrera izango da 3 eurotan. Jorratu beharreko gaia hori ere bai, hain zuzen ere duela gutxi mahai gainean berriro ere dagoen gaia, ikerketa batzuk erran dute, 1960-tik 2014ra, 5.379 tortura kasu egon direla, Ego Euskal Herrian, orokorrean, eta seguraski dokumental horrek ukitzen du pixka tortik, beraz aukera paregabea, gainera zuzendariarekin. Ander Iriarte zuzendariak abiatzen da bere aitak jasandako torturen hori oinarria hartuta. Aukera bikaina horretaz ere bai jarduteko, gauza gehiago Fermin baditu? Bai, hurrengo asteburuan, larun batean ere izango dugu aurrei begirako programazioa, kasu honetan antzezlan bat izango dugu, zuhaitzak landatzen zituen gizona, gorakada taldeak aurkezten diguna, eta pentsatu daitekeen moduan mezu ekologista zabaldu nahi duena. Bada ekimen zehatz bat, gizonezko batek Italian egin zuena, zuhaitzak landatzea eremu handi batean, eta horren inguruko hausnarketa, baina aurrei zuzendua. Oso interesgarri, euskaraz izango da, aurrendako esan bezala, eta 3 eurotan arratsaldeko 6etan izango dugu entzunaretoan. Igande horretan bertan, hilak 12an, Amaiak aipatu duen bezala, antzerki izango dugu, Esto llaman amor fuego, horren berria emanda dago, eta hurrengo asteburuan hasiko da berrezarko ziklo korala. 3 larun batez izango ditugu hor koral ezberdinen musika emanaldiak. Zikloa Nerea Aldunate du izena, izan baitzen hemengo abesbatzaren zuzendaria, nahiko gazte hil zena, eta bere omenez izena dauka, ziklo korala osoak badauka bere izena. 18an, larun bat 18an, Tarazonako koral, hau irakurri beharrekoa, Turia Sorense, etorriko zaigu, arratsaldeko 7etan, lehendabiziko kontzertua emango digu, eta 3 eurotan sarterak salgai. Esan behar da baita ere, hau antolatzen dugula elkarlanean, elkarrekin abesbatzak, berrezarko abesbatzak, eta udalak. Igande horretan ere, segituko dugu musika jorratzen, eta kasu honetan oso proposamen interesgarria edo bitxia zikira ekarriko dugu. Hartze izeneko ikuskizuna, eta bertan uztartzen da txalaparta eta jazz.
Bada jazz hirukote bat, Utxun txalapartariekin batera hariko dena. Arratsaldeko 7etan ere izango dugu hau ikusgai, txartelak 5 eurotan, eta, bueno, nahiko interesgarri, baina batez ere oso musika proposamen kalitatezkoa esango nukenik. Fermin, galdera bat, kulturteknikaria jarduera guzti hauetara joaten da, gozatzera, edo ez du bizitzak ematen guztirako? Bizitzak ez du ematen guztitarako. Gehienetara bai. Aldez aurretik ikusiak, hoiekin landuak, baina beti ere interesgarri izaten da zuk proposatzen edo antolatzen dituzun gauza horiek, baita ere ikustera nola funtzionatzen duten, ze eragina duen jendearekiko, baina bai, bizitzak ez du gozaterako ematen, eta noizean behin huts egiten dut. Eta pentsatzen kulturteknikari zaren enean, ere txalapartari bat falta bada edo trapezista bat, zuk ez, beteko duzula toki hori. Hain zuzen ere. Ongi esan da, bai, denetarik egitea ere tokatu zait. Ez ikuskizunetan, baina bai beste zereginetan. Fermin, zerbait utzi dugu erraterik? Oraindik ere bai. Badire gozaiago? Zeren martxoak oraindik ere egunak dituenez gero, hurrengo edo azken asteburuan ere izango dugu. Aipatutako ziklo koral honetan, bigarren kontzertua, kasu honetan Berriozarko elkarrekin abesbatzak emango duena, eta kasu honetan ordutegi aldaketa dago, horiek eskatuta arratsaldeko 8etan izango da. Beti ere kasu honetan sarrera 3 eurotan jartzen dugu, horrela adostu dugulako horiekin, eta herriko abesbatzak osatzeko aukera. Hau izango da 25ean, larunbatarekin, eta igande horretan bertan, herriko musika bandak egingo du kontzertua. Kontzertu berezia, kasu honetan horiek antolatua, eta irakurriko dute izena, nire ingelerak ez baitu askorako ematen, 2 Steps from Hell izena izango duen ikuskizuna, eta arratsaldeko 7etan, kasu honetan 7 eurotan izango da txartela. Ikuskizun berezia, bere programazioan horiek ere antolatzen dutena, eta horrekin emango diogu bukaera martxoko ziklo guztiari, kultur zikloari, apirilean segida izango duena. Martxoa oparoa beraz, kulturaldetik ikusten duzu Berriozarren gauza andana bat antolatuak, aurten erraten zuten bezala hemen Amaiak eta Ferminek, nolabait ere emakumeen kontu horrek izanen du presentzia eta espazio gehien okupatuko duena, ezta? Baino horretaz gain, Ferminek kontatzen zigun moduan, badire ere bertze kontu andana bat, musikarekin, antzerkiarekin ere zer ikusia dutena. Gaurkoan hemen guztio kontatzen, Amaia Zalba, Berriozarko berdintasun arloko teknikaria, eta Fermin Irigoyen, kultur teknikaria guztio kontatzen. Beraz, eskertzea egiten zuen lanagatik, eta hemen guztio kontatzeagatik. Mila esker handitz. Mila esker berriro ere, hemen gure jardueren berri ematen guztiagatik. Ea zer aurkitzen dugun Barañaingo eta Iruñeko udaletako albisteetan. Barañainen 35 entitatek jaso dute bai euskarari ziurtagiria edizio honetan. Entitate hauek lan egiten dute Barañaingo biztanleriari euskarazko zerbitzua emateko. Bai euskarari proiektua plan estrategiko bat da, udalak eta udalerriko gizarte eragilek elkarlanean garatutakoa, hizkuntza sustatu eta berreskuratzeko hainbat esparrutan, bertzeak bertze, hezkuntza, merkataritza, ostalaritza, zerbitzu orokorrak, alderdi politikoak eta abar luze bat. Horretaz gain, martxoa apirileko kultur agenda ere kaleratu dute Barañainen. Jardueren artean gune berezia eskaini diote emakume nazioarteko egunari, anitzak gara orain askeak, lelodun egitarauarekin. Iruñeko udala lankidetzan arituko da ostegun eta ostiral honetan, baluarteko erakusketa aretoan egingo den ikasleen eta enpleguaren 16. aretoan. Stand horretan gazteentzako proposamenen berri emanen da, hala nola, ibilbide matematikoak herritarren partaidetzari buruzko ikastaroak edo gazteen etxea. Horretaz gain, bertze berri batean, udalak urrengo San Ferminetarako garbiketa instalazio ezberdinak jarri
zaindu, mantendu eta kentzeko kontratua lizitatu du. Gaztelu plazako instalazioak indartu dira, ohiko osasun trukearekin bat egiten duten 2 modulu gehiagorekin. Eta azkenik Enrique Maia alkateak Ignacio Solana Tour Universo Mujer lasterketako zuzendaria hartuko du. Emakumeen Tour Unibertsoa probintziako hainbat hiriburutan zehar dabil emakumeen kirola sustatzeko eta kirolarien lorpenak zabaltzeko. Eta hasieran erran dugun moduan, parlamentuan ibili gara, kasu honetan, kotxe elektrikoez, landabenez, Volkswagenez galdetuz, izan ere 1.000 milioi inguruko inbertsio bat egitea pentsatu du Volkswagenek, halako inbertsio ikaragarri bat egingo duten, Nafarroan egon den handiena, eta jakin nahi dugu zein den parlamentarien iritzia kasu honetan. Alde batetik, nola baloratzen duten inbertsio hori, baino baitere nola ikusten duten auto elektrikoen ekoizpenan egitea halako inbertsioa. Ikus dezagun. Nik esango nuke primeran berri oso ona dela, horrela baloratzen dugu behintzat geroa baitik. Esan behar dugu kezka oso handia zegoen aspalditik gainera azken urteotan horren inguruan, eta horrexegatik berria jasozenean izugarrizko poza hartu genuen. Zegoen aipatu dan bezala kezka hori, arlo politikoan, sindikalean, eta nik esango nuke iaia gizarte osoan. Nafarroko enpresa handienaz ari garelako. Bertan, Volkswagenen, 5.000 lagun inguruan lagunek egiten dutelako lan. Eta horretaz gain, beste 7.000 lanpostu ez zuzenetan. Kontuan hartu behar dugulako, Volkswagenentzat, Nafarroko 120 enpresa txiki eta ertainak inguruan egiten dutela lan, bere hornitzaileak direla. Beraz, oso garrantzitsua izan da berri hori, ekoizpen prozesua mantentzeko eta lanpostuak ere batean behintzat ziurtatzeko. Aspalditik garapen ekonomiko departamentutik lan egiten egon da inbertsio hori ziurtatzeko, oso garrantzitsua aipatu den bezala delako gure komunitatearentzat, eta gainera, batean borrokatuz, horrela esan dezakegu, borrokatuz beste herrialdeekin, adibidez, Martorellen enpresak berak duen nabearekin. Gogoratu behar dugu enpresak berak azken hitza duela, haiek erabakitzen dute non kokatu, non inbertitu, eta horrexegatik zen oso garrantzitsua Nafarroarentzat. Esan dudan bezala, departamentutik borrokatu behar dute beste herrialdeekin, adibidez Kataluniarekin, hor ere enpresak egingo ditu bere inbertsioak, inbertsio importanteak, baina Nafarroan ere bai. Beraz, esan dudan bezala, mantenduz ekoizpena eta hainbatean, handi batean lanpostuak. Departamentu beretik azken aldi honetan, azken aldi honetan ez, beti zaintzen du gure industria, izugarrizko pisua duelako gure barne produktu gordinean, ez beste herrialdeetan bezala, baina Nafarroan bai, 30 goratu behar dugu, 30 gure barne produktu gordinean, industriak 30% gutxi gora bera pisu duela. Beraz, zaintzen ari da industria eta bereziki industria berdea, eta adibidea asko dugu aspaldi honetan. Adibidez, Kortezen hegal eolikoak biziklatuko dira, Madergia enpresak Agoitzen egurrezko egiturak egiteko beste nabeak irekiko du. Adibidez, Akzionak Zangozan hidrogene berde planta berri bat irekiko du ere, Nordesek beste bat Barasoainen, beste bat egingo da Tutera. Beraz, azken aldi honetan izaten ari garen berri guztiak, industriarekin lotura dute berri guztiak, industria berdearekin lotura dute hain zuzen ere. Begira, hasteko nik balorean
jarriko nuke olako inbertsioa historikoa delako Nafarroan, eta printzipioz oso berri ona bai langileontzat, bai Nafarroa osoarentzat eta bai Nafarroko industriarentzat. Oso pozgarria. Baina esan bezala, inbertsio historikoa da, baina, klaro, Volkswagenek ez badu hori egiten, bere bizi iraupena jokoan dago. Beraz, derrigorrezkoa da hori egitea, jarraitu nahi badute ibilgailuak ekoizten. Hori alde batetik. Esan nahi dut, argi eta garbi, hori ez dela Nafarroako gobernuaren arrakasta, hori da. Enpresaren lorpena, enpresaren arrakasta eta batez ere langileon lorpena eta langileon arrakasta. Volkswagen Navarra da Volkswageneko kontsortzioko lantegirik produktibena. Hemen Volkswagenen ateratzen da ibilgailu bat 55 segunduro eta hori ez da gertatzen beste inon. Beste lantegi batean, Volkswageneko beste lantegi batean, hori ez da gertatzen. Eta jakinda, uste dut, joan den astean irakurri genuela Ford multinazionalak kaleratuko ditu 3.000 langile baino gehiago mundu osoan. Beste aldetik, Volkswagen horrela ikustea oso berri ona dela uste dut. Gizakion egiten dugun orok badauka aztarna ekologiko bat. Baita ere, adibidez telebistetan erabiltzen diren tramankuluak ekoizteko eta garraiatzeko. Hemen eskuan dudan hau adibidez edo zuk erabiltzen duzuna. Eta baita ere, gero ikuslei helarazteko. Beraz, alde horretatik zerk ez dauka aztarna ekologiko bat. Esan dudan bezala, gizakion egiten duko orok badauka bere aztarna ekologikoa. Dena den, pentsatzen du beti hobe dela, gutxien duena, bestea baino ez da, eta kasu honetan, adibidez oraingo honetan, kotxeak kutsatzen dute, edo aztarna ekologiko hori dute, uzten dute, bai ekoizpen prozesuan, eta bai gero erabileran, erregaiak erabiltzen direlako. Baina kotxe elektrikoarekin, autoelektrikoarekin, esaten dute behintzat, gutxituko dela, murriztuko dela 30% ekoizpen prozesuan, eta gero desagertuko da erabileran, erregaiak erabiltzen ez direlako elektrizitatea baizik, ezta? Beraz alde horretatik aurrera pauso gure ustez garrantzitsua eta pozik gaude berri horrekin. Beste ereduak izango direla, izango dira, baina momentuz, behintzat aurrera pauso kutsadura murrizteko, bai ekoizpen prozesuan eta baita erabileran hor erabat desagertuko delako. Nik uste dut trantsizio energetikoa ez dela errekuntza ibilgailu bat, ibilgailu elektriko batekin ordezkatzea. Hori ez da. Gainera, jakin badakigu ze nolako arazoak dauden ibilgailu elektriko bat sortzeko. Badaude materiala, konponente oso eskasa direla eta lortzeko materialak eta bateriaren inguruan adibidez, isuri, CO2-en isuri oso handiak dira ere. Beraz, nik uste dut txipa aldatu behar dela eta mugikortasun jasangarri batean apostu argia egitea oso beharrezkoa dela. Garrai kolektiboa, beste mugikortasun mota lortu nahi badugu helburuak aldaketa klimatikoren kontra borrokatzeko, ezin da 300.000 ibilgailu, berdin da errekuntza ibilgailua diren edo elektrikoak diren, handik ez da pasa trantsizio energetika, handik ez da pasa. Nafarroko gobernuak beti urteoro ateratzen ditu, egiten ditu bere
diru laguntzak banatzeko bere deialdi publikoak, hori da bidea, diru laguntzak banatzeko. Eta ez bakarrik kasu honetan eta arlo honetan baizik eta arlo guztietaran zabaltzen dira halako deialdi publikoak. Azken aldi honetan bereziki eman diren edo egin diren deialdi publiko horiek hain zuzen ere bideratuak izan dira kutsadurak murrizteko eta energia berriztagarriak sustatzeko, bultzatzeko, indartzeko. Beraz alde horretatik poza. Eta ez bakarrik kasu honetan bezala autoentzat edo industria horrentzat baizik eta arlo guztientzat, baita ere edabidentzat, edabiden artean ere banatzen dira diru publikoak eta kasu honetan ez ditugu enpresa publikorik, hori irrati edo telebista publikorik ez dugulako, beraz. Eta ez bakarrik enpresentzat, persona fisikoentzat ere, bai, esan dudan bezala, etxe bizitzarako, mugikortasunarako, eta neurri fiskalen bidez ere bai. Beraz, guk kolaborazio publiko-pribatuan sinisten dugu, eta alde horretatik konten gaude edo pozik gaude hartutako erabakiekin, deialdi publikoiekin, gainera une honetan autoelektrikoa bestea, baina garestiagoa da, eta pentsatzen dugu halako neurriekin egin batean behintzat merketuko direla, ez da egin batean demokratizatuko dira bere salerosketak eta ziurazki ailegatuko dira populazio osorako. Autoak eta kamioiak murrizteko badaude bideak, adibidez prestazio handiko trenarena, baina hori estatuari dagokio, beraz ez dago gure eskutan, ea benetan inbertitzen duten horretan. Nik uste dut Nafarroako gobernuak, beti edozein Nafarroako gobernuak, asko lagundu du Volkswageneko enpresari asko. Diru laguntzekin, errestasunekin, duela gutxi enteratu ginen nola, adibidez, trenaren bidean 40 milioi ordainduko dituela Nafarroko gobernuak, eta guk uste dugu Adifek edo Estatu Espainiarrak ordaindu behar luke kantitate hori, eta industria bultzatzea beharrezkoa da, bai. Baldintzak sortzea, inbertsioak etortzeko beharrezkoak dira ere, baina esan bezala, nik uste dut, eta enpresek badakite hori ere, ibilgailu elektrikoa kasu honetan ez da luzerako. Alde batetik, komponentengatik, lehen gaiengatik, nik uste dut enpresak ja daude beste dimentsio batean pentsatzen hidrogeno berdean eta beste mugikortasun mota batean. Enpresek ere pentsatzen dute horrela. Bai, azken aldi honetan askotan hitz egiten ari gara osasungintzari buruz eta horrekin bukatuko dut. Gaur biltzen da, okerez banago horrela deituta dago, mahai orokorra, ez dakigu zer gertatuko den horretan, baina bai aipatu behar du bi gauza, alde batetik indartu behar dela lehen arretako maila, bereziki itxaron zerrendekin bukatzeko, eta horretarako oso garrantzitsua da ongi negoziatu, neurriak hartu, karrera profesionala arlo guztian zabalduz, ez bakarrik medikuentzat baizik eta osasungintzan lan egiten duten guztientzat zabalduz, eta gero negoziazioak egin behar dira ez mai horretatik kanpo edo dagokion maitik kanpo baizik eta dagokion tokian, kasu honetan mai sektorialetan lehenago eta gero mai orokorrean. Eta ez bakarrik sindikatu batekin egin den bezala, eta gure ustez hor akatz larri bat egin da osasun departamentutik, baizik eta sektore eta sindikato guztiekin. Pues begira, nik aipatuko nuke aurreko larun batean egon ginen, EH Bildukoak egon ginen, LGTBI plus kolektiboak deitutako manifan, hemen Iruñan, eta esango nuke oso kezkagarria iruditzen zaigula Nafar gobernuak egiten ditu murrizketak pertsonen eskubidetan eta kasu honetan LGTBI plus kolektiboaren
eskubidetan. Asko falta da, benetako berdintasuna lortzeko, lan handia falta da, lan handia daukagu aurretik LGTBI plusen kontrako fobia borrokatzeko, eta Euskal Herria Bildutik ez dugu inolako atzera pausorik onartuko pertsonen eskubidetan eta kasu honetan LGTBI plus kolektiboaren eskubidetan. Aurreko legealdian bide bat ireki zen LGTBI plus kolektiboaren eskubidetan, onartu zen LGTBI plus legea, martxan jarri zen arreta zerbitzu publiko katalingune, orain unea zen zerbitzu hori zabaltzeko, bultzatzeko, indartzeko, eta Nafar gobernuak justu kontrakoa egiten du, murrizketak egiten ari da, eta uste dugu onartezina dela, eta guk jarraituko dugu LGTBI plus kolektiboaren eskubideen defentsan lan egiten. Bi elkarrizketa horiekin utziko dugu, gaurkoan hemen, magazina, hortzegun honetan, bihar ere, hortziralean, hemen izanen gaituzue. Mil esker. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.